Hogeita 2 urte inguru ezagutu nuen Zipitriatar Elbira irakaslea. Nire magisterioko azken urtea zen. Eta berakin izan ditun hartumanen ondoren, erabaki nuen euskal irakasle izatea. Baina berak, baldintza bezala eskatzen zuen, urtebete osoan bere ikastolan jarduketak egitea. Norbaiti behar bada, gehitxo irudituko zaio urtebete hauan igarotzea. Baina han izan ginenak argi eta garbi ikusi gendun beharrezkoa zela urtebete hori. Batipat, magisterio eskolatikan erdal irakasle nahiko kaskarrak irtentzen ginelako. Eta bestetik euskera alorrean bat ere landugabea ginelako. Eta urtebete hortan argi eta garbi ikusi gendun oso pedagogi aurrelaria. Naiz eta idazti falta izan arren, pedagogi bizi-bizia egiten zela. Eta horrela, batzuk uste izan arren, euskal ikastolan lurrean, txotxez talan egiten gendunean, toki faltagatik eto otezan, etzan horregatik baizik eta Parisaldean, eskola piloto batetan, orain dela 20 urte, horrela lan egiten zelako zan. Bestetik, matematika lantzea ere ikastolan zerbait gauza berexia izan zan. Erakusketa guzia logika baten bidez egiten zan, arrazoi bidez. Eta gure umeak erdal ikastoletara 10 urtetan joaten zirenean, hango irakasleek eta zuzendariek behin baino gehiagotan esaten ziguten ikastoletako aurrak burua oso ondo egina eramaten zutela. Beraz, guk gauza bat ikusi dugu, oinbeste eragozpen legealdetikan, idaztirik eza eta abarrek oso irakasketa aberatsa eta bizi-bizia sortu digula. Eta hau guzia oso baikorra, oso positiboa izan dela euskal ikastolentzat. Nork esan, orain dela 30 urte, ikastola txikiaiek ontara bihurtuko zirala. Gogoratzen naiz oraindikan ere, sala txiki batean, aldamenean bere alkobatxoakin. Aurrak lurrean eserita, andereñoa ere bai. Etzeon alkirik, ez oain bezalako mairik eta materialik. Haiek denborak, bildurrez, ia, guardiak zetozen eta sorruak etxian utzi. Gaztelura jungo gera pasiatzera. Horrelako egunak igarotzen zituzten gure Euskadiko neskamutilak. Bildurrez, eskatzean sartzen zirenean ere nor galdetu aldizu nora zatozen, eta erantzuten zuten. Bai, gizon batek galdetu dit euskera sari ginen izketan da. Nora esan diozu, etxe batera, jolastera. Bai, izan diteke momentu hortan, momentu latzak eta zaila ziara guretzak gure herriarentzat. Hainbeste jende kanpoan, arbestepian, hainbeste jende kastaletan, frankismoaren garaian, zaila, oso zaila. Eta guk, gutxinez, familia aldetik, lagunen aldetik, hainbeste jente burruka zala, eta nire ustez, berez, espontaneoz, bolako, movimiento bat bezala sortu zen, zehozer egin behar genula, zehozer gure herriaren alde. Ja, umez sartuta, haunditzen, neska mutil asko zezea gehiago, numero aurrezti joala, eta orduan ikusi genuen beharrezkoa zala egiteko zehozer presaka etxe bat. Utopiko utzutza gini alaolako gauza jasotzeko, hori ez dala posible egitea. Dana dala, dana konformeta, hasi ginen. Egia esan ere, nire buruz utzita, hasieran, biru kontuz, terrenuak eta gauzak, handikan aurrea,
gauzak betek egiten genituen, proiektuak, ayuntamentuko lizentziak, obrak eta obra martxan. Hoi berez, ez zan zailegi berez, bazan lan egin behar. Etxez, buruz, dirua jasotzen. Dirua nola jasotzen, personalki, galdezka eta esplikazioak ematen, eta dirua jaso. Ez genuen ez da erreziborik bat ere eman, eta erreziborik eskatu. Jose Luis Aurrekoetxea naiz, Bizkaiko ikastolen elkarteko lehendakaria. Bizkaiko ikastolen barnean haseratik gizarte maila protagonista langile klasea izan da. Une hontan ordea ekonomia arazoa dela eta estatu soziala gorantza doa. Dudarik gabe Bizkaian herri mugimendu bat bezala jaio zen ikastola, guraso eta irakasleak gestiogintzaren arduradun izanik. Azken hauek batez ere proiektu hontan bere gaztetasunaren ordurik onenak utziz. Ni arrantzali naiz, eta batut bi ume. Bat ikastolan libitzen da, eta bestia datoen urtien dazi beharra. Bat nintzat, pagatzen ditu 2.500 peseta. Eta hori niretzat asko da. Zergatik naiz hitzazun ibili hilabete batzuek, gero etortzen die negu partian eta jaleot asko, eta egoten gara lanik egin gabe. Ni arrantzialen naiz eta ala badut. Eta ban parun gara, eta batekin enau ameste kostatzen. Bat o bi o hiru arban duke, lan handia zamotzen netzak itzazutik hori jornal hori iristia batzik astola. Eta netzak iruditzen hau, arrantzelentzak hori karga handia dela. Ni pentsatzen dut, estaduko dautan lekutik laguntzak etorko barik, beste mainel asko bihalko zutela egunik estolara. Sanidadian lana egiten dut, 4 haur ditut eta gizona lanik gabe dago. Haurrak ikastolara behaltzeko ordaindu behar ditugu 13.000 pesta eta 300. Orduan guretzat hori oso gogorra da. Eta gero 6 seme alaba ditut. 5 bihaltzen ditut ikastolara, da beste bat beteramistata. Da ikastolan kostatzen zaitxitu miek, hilean 10.000 pesta eta erdi. Bertako soldatak eta mantenuek. Hortik atzera psikologoen kastuek eta liburuek aparte dira. Baina gustua naho, zeratik behaiek gustua joten dire, da nire oso gustora naho. Esan liteke, herriak ezin dula aurrera jarraitu. Herria izan eta ezin du herriak umeak ikastolan sartu. Eta sartzen baditu ere kriston lana handilekin. Eta presupuesto handilekin. Oski, nire 10.000 pesta eta erdi hori pau, da ez zaita hilatzen ere jornalakin. Da, gero dedikatzen naiz, lehen esan dutan barsartxo hortara lana egitera iluntzetan. Ez dugu izan ez organismo ofizialen aldetik, ez estatu aldetik, ez erren laguntzarik. Zeren eta herriak nahiko lan egin du ikastolaren alde. Eta horregatik ikastola herriarena da, guria da. Ikusi duzuen guzti hau, hainbeste lanetan ezer gutxirako balioko du plantaketa berri bat egiten ez bada. Ikastolaren helburu nagusia, irakaskintzaren bidez Euskadi birreskalduntzea baldin bada, 2 arazo soluzionatu behar du nagusiki. Lehenengo plangintza razional eta sistematiko baten bidez, ikastolara Euskadi osora zabaltzea. Eta bigarren arazo ekonomikoa. Egun, 2.000 milioi behar ditugu kurso bakoitzeko funtzionamentorako. Eta datozen 6 urterako kalkulatua dauden inbertsioak 8.000 milioi pesetan kalkulatzen dire. Argi dago, hau pribatu mailan ez dagola egiterik. Plantamento instituzional eta publiko bat behar da. Ikastola Euskadiko Eskola Nazional eta herrikoia bihurtuaz. Bestaldetik, orain dagoen dualidadea hautsi behar da. Euskara ezin du ikastola mugatua egon. Gure gizarte osoa erabiltzen duen hizkuntza izan behar du. Eta hortarako instituzioak, komunikabideak, prensa, irratia, zinema, telebista eta herri osoa saiatuaz lortu behar dugun gauza da, Euskadi euskaldun batean bizi nahi badugu behintzat.